Primeran, fe bat. 107 Anjon Telleria. Ze genero zaila den. Bai. Esan ete, ze labainkorra den muga hori, umore oso onaren, eta jaustearen arteko. Bai, hankasartzearena, ez? Baina aldiberen horretik ere bada polita, zen nik uste dut behartzen zaitula, mai gainean aukera guzti gartzera, ez da? Alegia, nahiko kontziente izatera behartzen zaitu, esango nuke, hanka esartzeko tamentzat, edo gauzak alik eta ondoen egiteko tamentzat esan bare. Nik hau esango dut, ez da? Eta honek pentsa dezake hau, beste horrek beste hori, eta beste horrek beste hura. Eta osagai horiek kontutan hartuta, esan, venga ba, joko dut hemendik, edo joko dut handik. Eta askotan, ikusita, hau esate bali madet, ulertu daiteke modu ontara, kendu izan dituko gauzak. Nahiago dut. Autozentzuratu zen. Bai, bueno, ondo dago, ausarte izatea eta askatasuna eta baina lasai bizitzeare gauza da. Nahi plazera honbiara egiteit. Ez usteko hiek bururatzez ezizunen, jode ze ona. Idatzi eta esamen gaba, hoi merra daukat. Eta gero da ere bai, sentitzea kodigo batzuk konpartitzen dituzula, ez? Hori da. Zena eta inguruan esan dugu, ez? Edo ertzantzan inguruan, edo atatzezu lerro batzuk atatze dituzu, eta mapatean jabetzea konpartitzen ditugula kodigo batzuk, ez? Hori da. Edo ze humorea kodigotan oinarritzen da. Referentzietan, erreferentzia horien baitan egiten dugu parreala, ez? Hori da. Galdetu behar nizun humorearen mugez. Eta mugak bai edo ez, beste premisa bat asko gustatu izan zaidana, izan da, eta hori beste elkarrizetaren baten edo aipatu dut, ez da, humorea, saiatu behar genukela edo norantz egiten zen norabideen kontua ere asko aipatzea, ez da? Gora, bera, soilik beti gora imar da. Nik nahi nuke sinetxi egin naitekela edo nora, eta ez edo nola.